Zer den ez da jasi batek gurasoen gandik jasotzen duena noski. Bai. Aurrekoan, gonbidatu nituen gurasoak etxera, eskartzera. Bai. Begira, bat eurei eskerrona adierazteko, oroar, bizitzan egindako guztiagatik. Bai, oso ondo. Gustatuko dira bazkaria goxo-goxo, eta etorri ziren etxera, eta nila aperitiboa ere atera eta bar, eta aitak ikusi zuen batean hor, mai bat badago montatzeko, eta hasi zen maia montatzen, eta ama balkoian tiesto batzuk, eta ni antxe Maria ditu agartuta, biak lanean, eta ez dakit nik erentziadan diru askori jasoko dudan, baina lanetako gogo hori seguru ez ez. Benetan diotuz, datozela gobidatu amez euren aldera ena izaterako zezko. Amaia Laia, Aitor Reider, Arita Namarkel. Aperitiboa edo lana, nik beti aperitiboa. Hala erentzi jasota dako zeuren gandik. Noski. Olako seme ganorazko itxeko. Eskerrik asko, guraso. Ganorazko egiten behar direlako. Benetan, eta badie. Lanerako, beti, Amaia Laia, zuek ere bai? Bueno, bai. A ber, aperitibo aukeran jarrita. Aperitiboa o finala? Bueno, finala. Finala. Gero zakua irabazi eta horrekin aperitiboa. Edo finala aperitibo txubat. Baita ere, bila bat. Iluzea betu daiteke. Ez da proposamen txara. Hobekuntzak, iradokizunak eskertzen dira. Nahi ez. Iradokizuna, zuei, sokatiran aurrera egin aldela. Ja, bai, behar dugu. Ez da egiten. Ez dakit ari garen entrenamentu espezifikorik egiten edo bikote? Ez, orduan gaur aurrera egitekotan asmoa zein da, edo aldaketaren bat egingo dugu estrategian, edo... Psikologia. Bai, Pura y dura. Bale, ja lehenengo segundotik. Baina oinarria bizitzan psikologia izango da? Bueno, ez. Zein abala, ja? Ez dakit, suertea igual. Bai, dena zoriaren esku ez alda egongo, ez da? Ez da jakinen. Psikologia positiboa eta hor gero hor asko ere badagoela, baina... Zuk pentsatzen baduzu gertatu daitekeela, gertatuko da. Bueno, Bada hori ere aplikatu, baita. hasi finala visualizatzen dagoeneko. Edozer gauza. Eta ea heltzen garen, Animo. A ber. Eskerrik asko. Aitor eta Eider, ze moduz? Ondo. Bueno, erentzian ze jaso duzu ez zuek, etxetik? Galdera bikaina. Anai bat. Anai bat. Bai? Aurpegi... Iguala. Porque amaren igualak iguala? ere, Norena barkatu? Biena. Amaren partidak mundu guztiak, aman iguala ze, aman iguala. Ja, bakoitzak aldarrikatzen du berea. Oida. Ondo, aurpegik ere be bai? Asko zokerra bada beste, hau ez, hau besteetakoa izango da, beste. Hori guratzen egite dute, hori amana, hori amana. Ez dakit, humorie, lanerako gue, zer jaso duzu ebe bai? Dena daukagu. Dana daukagu. Ondo, erto. Dana daukagu eta gainera, 1850 Herentzia dira eurak pilatzen beste emateko. Ondo. Laugarren saioa, Neire, errosondo dago hau. Bai, oso ondo. Hiru final, orain arte jarraian. Zutik hiru, Oso ondo. Bai. Psikologia beste aldean ere. Aitor, ze esaten dabiltz, ja inguruko danak. Fankluba Mikelek sortu du? Etxeko hirugarrenak edo oraindik ez? Mikel urduri dago, Mikel esatik, baina kontau dago, Ez du kontatuko. Kontau eta. Eta dantzataldeko kresalako eta hasi dieia aurreskurako gomendioak emoten edo? Edo agurrerako? Bai, nik beharko denen laguntza. Hori da bestea, ez dagoera gero, dantza ezala talde osoa, edo? Datozela gauero bada ezpada. Venga. Daudela hor... Jartzea ego aperitibo txobat etorko ja. Ondo? Ondo? Begira. Zetaken ikuskizun baten moduen. Zar daitezela bosteun. Mi luze aroa, apatean. Ondo, zar daitezela bosteunak. Ondo. Eider, aizealdi talde baten, gogoratuko dugu, zeinetan? Aratzea taldea. Ondo, bestak beste datozelako bebai beste monitore batzuk, orain lehiatzen. Eta zerreit, bueno, biok, Aitor Eider biok zabiltzate. Eta hor, egongo da, miluze zaleren bat, gazteren bat edo. Arrobia, gu. Abai, zalenak zuen. Oain zaletzen nahi geha. Esan dizugu, mahi jolasa dakagu, hau txizbetia. Baina, karo, zarra. 2010koa. Horrek ere badu xarma. Gure proposamena berria teatzea. Zeuen... Jolastu dugu 2010koa, baina... Baina transmisio lan hortan hauek ere, eta? Bai, ederto. Duranoko azokarako pentsatuko dugu, Aitor Reider. Kontuz. Haupa zuek, ongi etorri. Eta gurean, estreinakoz, Aritza eta Markel, Gabon. Gabon, bai. Zer moduz? Ondo esan, Marko. Ondo. Ondo esan, Marko. Pentsura txatik igual. Bene gondo. Nondi gatoz? Ibarratik. Epa, erne. Bizilagunak. Bai, bizilagunak eta harreman ona noski. Bai, Diplomazia, lehen etxiko dugu. Aritzako dira, famili kontuak eta aipatu ditugu, eta esan duzu gainera, nola da? Zure amonak? Ez, ostera, nire amonak zure
ama, ez dautzeu beti danik. Pentsa, hasi gara ja. Izena eta dena, asu. Konexioak egiten hasi gara, eta zer den herri txikitako zera hau, eta... Amonaren izena, Aritza? Eusebi. Eusebi? Muxa hondi bat zindak. Benetan, bai, Apa, Eusebi! Zamu, neronek, Kamara guztiak erre, noski. Bueno, Markel, zuk muxure mat bidali nahi duzu edo? Bai, bueno, familia osoa egite bai. Benei. Sari hau eskaintzen diet. Familiko kide. Ezertan azterako ja eskaintzekin, Dena dela, Ibartarrak biak, txikitako lagunak edo? Bai. Ados. Kuadrilla eguna batera ospatzen dugu. Baita, dena. Izena, kuadrillarena edo? Lasai bizigea. Bueno, kuadre egunen patxaran. Oida. Vale. Izen desberdina. Aldakorra da. Zer komeni den, ez da? Bestetan lasai bizigea ez, noski, patxaranaren alde egiten dugu. Lasai bizitzeko tankera badukazu dena den, Bai. Zaintzega, segatzega. Esgei gabe. Ikasita, egingo genuen edo, ari gara edo... Ni hain naiz eta arintza ikasita. Markel zertan? Ni gizarteran gintza ikasten, baino Madriden. Ara? Bai. Han ikusi zenuen beharra, ez da? Behar edo, hola eman ziten, eta... Ez dauka esplikazio handik eman ziten. Ez diketan aztedekotan, azaitezen handik, eta gero bizkanak aztetuko gara, ondo. Eta, zemagarren ikasturtean edo? 3. hau. Eta 4. ja gradu amaierako lan eta dena Euskal Herri pentsatzitea praktikak ebai. Vale. Baina esperientzia universitarioa Madriden, momentu. Eta, ona? Bai, oso ona. Haze giroan, Bai, garki. Aritza? Nik ikasi nun bere garaen. Ikasi barreko guztia? Ikasi barreko, Baina baso zain... Baso zain, ikasi nun. Aritza ze izen ona baso zain izateko. Patua ez da Oida. Grai lore hartien, zabiltz. Oida, lore zaintzan, Donosti nabiloen. Lore zain. Ikasi fraisoron edo? Oida, fraisoron, bai. Horain Donostia. Oida. Ba, Donostian badau zer zain du. Lorei ederra tauz Donostian, Denetik, ez pentsa. Denetik, orain Aritza iritsi denetik. Baina hobeto, bai. Noski, ari gara. Zagoa irabaziz gero, ze asmo? Eusebiri opariren bat? Hombre, bai. Eusebiri, bai. Jubilazio eskeniko nion, ja jubilauta baino. Bale, hori ja badauka. Eta bai, beni horrea viajen bato. Ondo. Baina zuentzat planik edo, proiekturik? Bideiatzea eta disfrutatzea. Guen arte ditu duguna, baina diru pixka gehiago. Bale, orain arte egiten duguna, baina beste distantzia batzu. Tolosara bideiatu beharrean, baina beste nora bai. Bikote, iruipena ondo pasakote dugun elgerrekin. Bai. Ongi etorri beraz. Animo, sorte hon. Eta sorte hon batez seikote, zakuan gaur 35.000 euro ditugulako, hau pasuek! Iaz sortea dauen da banatzen dugun. Iazki, Erne, miluze telebista da, miluze euskara da, miluze zinema ere bada. Bai. Andoengo zine eskolako lagunak ere bai dira. Egin dezakegu lehiaketa azteko klaketa bat denok? Bai. 1, 2, eta 3. Ona, bikain. Lehenengo, toma, azte Iluze, aguaz. bat, bai, ozen. Aritza Markel, zebek aukeratu. Fotokumeak, triburen berbak edo ikusi emako? Fotokumea gu. Ondo. Amaia eta Laia? Tribuaren berbak. Ondo. Ikusi makusin, Terminator eta Eider, beraz. Tribuaren berbak, Amaia eta Laia. Liburutxu bet, irakurri duzuen azken aldian, ederra izan dana. Venga, Laia. Liburu bat. Liburu bat. Oantxe... Zeiak urten zabiltz orain momentu. Ni oantxe lunatika, hola gaztelerazko bat. Ondo? Amaia zu? Baduela guztoz ditena gai interesgarrik ditulako edo Maitasun kapitala. Ondo. Bale. Ba, Aize Beltza liburutik, Amaiur Reper idazlearen Aize Beltza liburutik atera ditugu hitz hauek, tabula ikusten dugu, eta denpora. Moldatzen zaila dena, Amaia. Ziliporta. Moldatzen zaila dena. Oldozpena. Moldatzen zaila dena. Malestruka. Urdina. Urdina. Esan ezu. Bai. Sustut. Moldatzen zaila dena. Malestruka. Urdina. Kardaba. Moldatzen zaila dena. Malestruka. Urdina. Ostina. Zipristina. Kardaba. Moldatzen zaila dena. Malestruka. Urdina. Ostina. Zipristina. Ziliporta. Batez ere. Sustut. Pentsamendua. Oldozpena. Kezka. Egonezina. Kardaba. Irauli. Ialozkatu.
Loitu, zikindu. Pertsotu. Venga, bai! Ondo! Bikain, Eta trukean, zemat? Zemat puntu? Egun? Egun, noski? Ondo! Aitor Reider, zakoa irabazi eta bidaiatu. Zaterako. Ez elementuok aztuta, mesedez. Ezinbestekoak, Erne? Maleta, motxila, neceserra, burkoa, aurikularrak, eguzkitako betaurrekoak, kamera, eta pasaportea. Demora Aitor, motxila, Bi. maleta, Bat. kamera, Zazpi. burkoa, Lau. eguzkitako betaurrekoak. Bost. Neceserra, 3, pasaportea, 8, aurikularrak, 5, motxila, 2, maleta, 1, kamera, 7, burkoa, 4, eta eguzkitako betaurrekoak. Epa! Bat ez da bestea, Nebarra bionikoek bizeke, Venga, Segurako, puntu, segurako. oso ondo! Aritz eta Markel, basari puntualak? Nola? Itzordu egin eta puntuali. Puntuala, bueno. Bai. Kostata, Markel leure bost moduen. minutuko margen txiki batekin. Bai, Eta bai. non dago hor gizarte hezitzailea, Markel? Dios, eredugarri behar lukena. Neupe bai, eta badakitz, basara? Hori ere ez du jaso herentzian, Aita oso da puntuala, baina... Ba, gure txinbe bai, Dani, bai. Txirritatxo, apurtxu eta sarre puntualak eskalenokin. Aritza, Markel, justu. ia. Zintzue benetako da. Zuen hitzak, zuen oinak, jende bat leku. Aritza? Errukitzen. Berandu hoi da, Azaldu. gero barkatu esango, Dute. edo aitzakiak, Saldu. ez dira gutaz asko, Kezkatzen. naiz guk ordu bete, Galdu. haien denborak gureak, Baino. gehiago balio al. Du. Ondo, Jende bat leku guztietara izango da kaso. Baina beste guztiak ondo. 70 puntu, Ibarrara. Ondo zigara, Oso ondo, Hori da? Bengo agatik, bai? No, beia, psikologia positibo hori, mesedez. Eta emintzioak hartu lekua. Amaia talaia, Aitor Reider bestaldean. Lehenbiziko erronda. Nik lehena. Izan positibo, denbora. Kontu zagoa, Bosteun. 5.000. Zer dira? Bost borobil. borobil. Bueno. Bost uztail, olimpiadak. Bai, eta? Olimpiadetan, Domina irabazi. Piztu, sua piztu. zeremonia, Sua antotxa. piztu. Oso ondo. Antotxa. Bai. Lepoa, Lepo, jirafa. jirafa. Bai. Jirafa Jirafa belarra ostoak jaten. jaten. Zuaitzetik Ostoak ostoak jaten. Jaten, oso ondo. Gidaria, Bai. atropella utxakurra. Katua, Txakurra. oreina. Ah. Gidaria eta oreina harrapatzen. Harrapatu ez? Ze pasada? Hil. Agen zaio eta egin dio susto. Eta junda. Eta gero? Ez tripo bat euki. Eta gero? Bai! I ez egin du saltoka. Bai, urko zait. Bai, ipuine egon delako, gainera. Aitorrelan, hartu zaio, egin dio susto, eta... Justo? Gero, joan da etxera, eta kontatu dio, amona, bai ez da gertatu den amona. Hori bat ondo, Ikusten da, konexio. erakustaldia. Ondo, 70 puntu! Baina susto? Bai. Udalekuetan bapatean gu. Segi, mesedez. Ze konexio Donostiarrek, Ibartarrekin. Ona, seguru. Ez dauna, ja. Ezagutzen, ja. Ezagutzen, osea, Ginen. Hau azaldu, gurasoak lankideak dira, bueno, zian, eta Oso orduan, gu onak. txikitan ezagutze ginean, baina mitiko txikiak zenean, eta gero Ezagutu. denbora pasatzen da, eta orduan, aurkitu gazten biderrek, zu aritza baina, zuzea, Imanol semea, eta... Bai, bazan. eta Eta, orduan, baina, udak pasatzen zenituzten elkarrekin, edo? ez hain beste, baina, saldu dugu beraien etxean. Oain dala gutxi, berein ama etorri izan ere etxea,
Da, onginan gaina bere eta zizketa. Ze kasualidade da. Baina, nien nintzen aurpegitaz batzen, desetin bai, hauek? Da, justo ba, Nik aritza irakurri eta esan jeti, Manol semea. Eta, gutxi gaudeta. Sekula. Nik ja, egun puntu banatuko niztiak. Konexio hau guztia, mesedez? Ikustagun imintziotan orain, hartu lekuak. Segiko denuge izketan, Oi, Sano. Amona, euxe, bita. Animo, demora. Mukia. Odoletan. Nundi? Min hartu zu. Suduretik odoletan. Suduretik odoletan izan. Jaten izan. Bai. Menua irakurtzen izan. Kata irakurtzen. Menua... Hemen. Aukeratzen izan zehan. Hemen. Galderak ez irakurtzen. Ez. Menua bai, ze egun, ze menu. Eguneko, Asteko menua. Egunekoa. Eguneko menua ondo. Bi. Kayaken. Kayak. Kanoa. Kanoa. Arrauna. Arraunen. Nola izena du horrek? Pero. Hor. Arribatzen kontra joia. Baina, nola da kirola? Arrauna, ez. Ez? Kayak, kanoa. Hori da? Beste bat? Bai. Padel surf. Ez. Barkua mai, baina nola da? Piragüismo. Baina ez da berdine, ez? Kayaken. Rafting egiten. Bai, hau baita kainoi artean, eta pixka bat ur lasterretan, bizkorretan geiztea. Egingo zen duten noiz bait? Bai, ba. Raftinga, baina jakin gabe zertan ari zineten. Gu kanoan egitzen, baina... Bi asmatuta ondo, berroina puntu. Ibartarrak, mintzioak egiteko eta... Gogotxu. Gogoa bintza bai. Guazen ba, Amaia Alaia bestaldean, eta veteranen laguntza daukagu gainera. Bota, noski, proposamenak. Eta guazen, demora. Bai? Markel hasiko da? Jaten, Bai. bokadilloa, Ez, frigorifikotik mikroondasen janare berotu. Zer Palomitak. Bigarrena. Anaritza. Boxeo. Boxeo, jo, Bueno. lehiaketa. Karate. Egin. Borroka. Hori. Bai? Breakdance. Ez, baina aurregoarekin lotu. Boxeo lurrean. Ba, zer da hori? Kao bat egin. Ez. Hori da modalitate bat? Judo. Ez. Kickboxing. Taekwondo. Ez, ondo egin du, Hirugarrena. Ez dakit, Hirugarrena. ditzen da. Iorna. Mapa, galduta, liburutegian. Kopiatzen. Eta irakaslea eta ikaslea kopiatzen. Zertan harrapatu? Txuleta. Bai. Eta? Azar? Bat falta. Borroka zer da? Kickboxing. Kapu, Ez duzu inoiz ikusi? Hau Brasilen ondartan eta... Hori? Akauin bat emarrak. Dauken lagun bat iten dola kapoeira. Kapoeira egiten du? Eta birimbao instrumentua eta... Lastima. Ze, benetan, aritza? Ez dakit nola da mugimendua, tio. Bai. Bai, ondo. Ba, hasi, egiten, benetan, Badago zerbait, Ba, bi berroina puntu. Loturak sortu ditugu Amaiaren laguna aurkeztu aritzari kapoeira egiteko, eta gero... Badazko laguna komunen goita. Bai, Ganatu hori ere. Bero kuadriak bandekuareak atelen guzua da, eta faltzik ezagutzen. Bai. Miluze txiki, infernua hundi, eta hori. Zer da endogamia? Euskal Herrian ez dakigu. Entzun! Eroglifikoak. Eroglio kapoeira egiten hasi da. Bai, Bai, hasi da berabe. Eta ja, emaitza zein den. Lehenengo Amaia Alaia, denpora. Gazteluan gorde dute. Altxorra. Ez. Tigrea da hori. Ez. Tigrea eskatua. Puma. Antzeko. Leopardoa. Hiena. Ez. Ez. Da bilen? Beian pul. Bai. Puleta. Bai. Puleta, zer puleta. Puleta. Kata motza, behar dugu. Eta lehenengo partea katarekin geratuko gara, pul esaten dio piztinari inglesez Mr. Binek, eta katapulta. Bigarrena bai. Bigarrena denpora. Txakurra utzi du. Zuka. Hor. Nola zan? Kan. Ja, izena. Tinky Winky.
Nola ditzen? Lunis ez. Bai, nondik hasiko gara? Hor, Ez. ez. An, Letratik, venga. kan, Bai. kan, Anka. kalea. Kan eta an bebai. Kalea. Kan, po. Teletubi horren izena, po. Kanpo, an. Kanan, agian ataratzen zan bebai. Bai, kanpoan, eta puntuak ere kanpoan geratu dira. Oh. Aitor eta Eider. Kapoeira apur bat, eroglifikoekin. Lehenengoa, denpora. Kale horretan berritu dute. Piztina. Ez? Igerilekoa. Ez? Espa. Espa. Espaloia. Bai. Ondo. Antxonen teoriaren arabera, espa eta loia basatzi ebeien espaloia. Da? Antxonen teorien arabera, espaia loia barik, loia izango litzateke. Berriro, behar dut hau garatu, nola? Loia zikina kasu honetan, Ah, bale. espak emoten zule naskapur bat. Nire ustetan, 21. mendeko marketingaren gezurrik handiena. Ze, saltzen zute luxua, horren gozarazu bakarrik eta gero iritsi, eta... Nire usaina, Buah, nire atzazalan buah. kaka, claro. Glamurretik nahiko urrun. Aitu bai, derrezuzan hori. Zuek lasai, Espa loia bikain, Espa eta loia beti batera, egia da, Bai. ia bigarrena denpora. Zure aitona beti izan da, Estimatua. Estimatua. bikain! Estimarte, zabeslari amat Damon aktorea, estimat. Tu? Estimatua, oso ondo. Nola, tu? Epa, en puntu. Perdón, que te sal. Wow, azutan egon, Barkatu. txalo, bero bat, diazkeri, euskara okea, Parkatu, azkenaldi zen parranda askoitzen hori. bai, hori hona da. Da orduen, bueno. Bermion entzuten da, kantua, beraz. Ondo. Bai, Aritzatu Mark, elzema parranda, azkenaldian? Gutxi. Gutxi azkenaldi. Gutxi, Etortzeko... Bai, erabat Konzentratuta etortzeko. erretiro moduko batean zabiltzatze orduan, Ikasi eta ikasi. Oso ondo, baia konzentratuta. Ja nabaritzen den emaitzetan, Orain ikusiko dugu. Aritza Markel, denpara. Zerrien bustana da, ze ikusten da? Begi... Ze ikusten da? Ki... Bale. Zuaitza. Ez? Bestie? Kienborra. Bestie? Kiri. Bale? Kiribildua. Kiribildua. Ez? Kiribila. Bai. Kiribila. Zer ikusten da? Ki. Zer ikusten da? Ri. Ki, ri. Eta ikusten duzuen lupa bat da bilela ki hori. Kiri, bila. Kiri, bila. Zer den, asmatu aritza eta galere arrastorik, ez? Ez. Zue badiozu ondo dagoela. Zentua. Bai. Eroglia ondo, Bai, eski. Betiko moduen. Bai. Aritza Markel bigarna denpara. Zer meriendatuko duzu? Nor da? Ete bi aldiz, a ber, Nor da? Ze Ze futbola futbolari? ez eitzen. Ez gara futbol. Ja, bai, nor da? Bale, ba, segi irakurten? Tete. Nor da? Bekue. Duzuete. Ete. Bekue nor da? Ete? Eteri. A ber. Kaka, futbolaria. U eta ete pare bat, pluralean. Kaka, u, eteak. Ez gara fultzalegu. Baina, etxeko lanak ondo egin da, Ja, bai. Bueno. Neuben fizikaria da Einstein badakigu nor dan, Aha! Berroita marpuntu. Eko berdin duta kontuak. Ia Ondo? miluzeko eskuak zer dakarren. Lehenbizikoa, Amaia Laia. Bai, Eta honela dio, zein taldetakoa zara? Hauetako zein da pentatloi modernoko proba bat. Maratoi erdia, eskrima, mailu jaurtiketa edo txirrindularitza. Zein da? txirrendularitza. Eskrima. Pentsa, PowerPoint party. Nola barkatu? Bota. Ikusi duzu PowerPoint batean edo? Ez, eske, egin genuen aurrekoan lagunek PowerPoint night bat, eta initun olimpiada, bueno, pentatloi bat jarri nion lagunari. PowerPoint aurpegi night hor, bat da, gauean geratu lagunekin eta Eta bakoitzak bere... PowerPoint bat egin. Donostiarren parrandak, ez? Bai, etxien edo... Bai, Oso ondo? Pijaman? ez, hori ja ez. Bokala? Ah, Egin bat miluzeri buruz. egin barko. Bueno.
Aurrera. Entzun? Ere zerki hau, Z talderena da. ETS betagarri etzakit, trikizio. Etzakit. Eskuizken. Eskubetik. Helburu. Xilukalenetik hitzegin gonu. Bokala? Bokala? Eta aurrera. Ze film sagatako protagonista da Imperator Furiosa. Dune, Alien, Star Wars, Mad Max. Star Wars. Errebotea? Nik duen ikusi. Mad Max. Ondo! Nik duen ikusi. Furiosa, Guau. Bokala? I. Zein taldetakoa zara? Aurrera ingo dugu edo? Bai, segi. Guazen bada maialaia, entzun? Bibaldiren lau urtaroetako zeini dagokio entzun dugun zatia. Udaberria, udazkena, negua. Udazkena? Uda. Uda. Ondo. Udako abestia, beraz, garai hartan, edo? Ondo. Udako abestia, zaki. Bueno, udako... Bibaldirena. Bueno, bokala. Oh, eta askatuko dugu. Bai, Bai, bazkaria prest dutenetarikoa edo erosi behar dutenetarikoa. Ondo! Komodina! Komodina! Ondua banatzen da, bi espezieien artien, Ondo. Bueno, batzuk ez bat ez beste, hori ere. Bueno, jantokiz badako zu? Hori ere. Bai. Garrantzitsua noski. Aitor Eider, bazarete taperdunek edo sartuta? Taper. Ondo, ederto. Eta taperreta komodin. Taperretako bai. Ondo. Aukeran. Nik ere amestu dut, dio bigarneskuak. Zenbat neurtu behar du gutxienez sokatirako soka ofizialak? 13,5, 26,5, 33,5, 46,5. 26,5. Errobatea. 33,5. Ibarran, tiralari pinak. Talde osona dago, ez da? Ondo idea, usted. Bai. Bokala, bikote? Bokala, zuek? Bokal bat. Musika apur bat, Aitor Eider. Esnatu Ze diskotik argitaratu zuen Kerobiak entzun duguna besti hau. Ontziak, hilak, konstelazioa, Rose Eskargot. Konstelazioa. Arrobatea? Ilak. Errobatea? Bai, igual bestea. Bai. Rose Eskargot. Ontzia. Bai. Bikaina da diskoen, eure disko favoritoetako mundukue. Ze hona, Benetan, Kerobia. Bokala? Zuek? Euren unibertso horita. Bat ez de disko hau? Aurrera, Aitor Eider? Zeiditan ikus daiteke, atseginen baratzea margolana. Madrilen, New Yorken, Londresen, Bartzelonan. Londresen. Madrilen. Hau, bisitatu, Markelek. Pradon, bai. No. Bokala? I. Eta? Saiak ere edo segi Aitor eta Eiderregaz? Aurrera, Aitor Eider, entzun. Itxasoaren zabelean, nahiko nuke. Cincinnatiko folk and rolla. Eta? Aitor esan. Bizi. Bizi nahi. Itxasoaren zabelean, bizi nahiko nuke. Bikain. Eta askatuko dugu. Bokala? O. Ezu. Norbaitek atzetik jarraitu eta ezin korrika egin. Betxa, Danok,
bigarren komodina oso. Norbaitek askotan zezen batek, ezta? Niri gertatu zen bintzen. Niri zezenak ez bai, atzetik. Eta hablan erdi galdute, bai. Ibarrako batzuk atzetik zeika batean. Komodina, oiuka, ezta? Aritza Markel, ea ba, lortzen dugun. Berria erosteko ordua da, dio enuntziatuak. Zenbat pelikula izendatu daitezke gehienez film onenaren Oscar sarirako? 3, 5, 8, 10. Bost. 10. No. Bokala? Aritza Markel, entzun? Andotzu! Hobeto heldu! Taldearen izena behar du. Delirium Tremens, Ertzainak, Itoiz, kortatu. Ertzainako kortatu. Akatingo jate baino. Kortatu. Delirium Tremens. Sí. Gaina ez da. Bokala? Aritza Markel, hiriburu hauetako zeinekin ez dago senidetuta Iruñea. Yamaguchi, Paderborn, Amberes, Bayona. Ez. Paderborn. Amberes. Bokala? Berria erosteko ordua da. Ikote? Ekolan? Ba, Ibarrara, egingo dugu. Entzun? Zenbat aldiz entzun dugu zure hitza zean maizen abesti hontan? 2, 4, 5. Zure. Lau. Ondo. Bokala? Berria erosteko ordua da. Bai. Askatzeko aukera daukazu, Edo azken errondara? Azken erronda. Goazen ba? Nola du izena argaziko barazkiak? Borraja, ziazerba, kardua, azelga. Ibarran, baratza mordoa gota. Zer da hori? Ikote? Ziarzerba. Ikote? Borraja ez. Bai. Azelga. Borraja? Bokala? Taskatuko dugu. San? Sakelakoaren bateria 1 euro kargatzen zabiltza. Irutik iru? Zer da, hau? Ba, markagailuak 3 komodinak leku baten geratu dira, eta 300 puntu. Legazpi seguran, Donostia, Lareun, 3 komodin, 270 Ibarran. Zein da zuzena? Azken proba, 3 bikoteekin. Lehenengo erronda, Amaia eta Laia, zeugin hasiko gara, kupula duten eraikinak dira. Agriparen Panteoia, Erromakoa, Parisko Notre Dame, San Petriren Basilika, Estatu Batuetako Kapitolioa, Santa Maria del Fiore, Loiolako Santutegia, San Basilio Katedrala, Arantzazuko Santutegia, Taj Mahal, Etxezuria, Santa Sofia Mezkita, Istanbul. Loiolako Santutegia. Kaina. Taj Mahal. Tipula itxurako kupula du erdian, bai. Bai, marmol zurizkue. Ze tipula, Ia ba, Aritza Markel? Kupula. Nahi zona. Arantzazuko santutegia. Ez du ba, Ez du? kupulari. Amaia Laia. San Petriren Basilika. Vatikanokoa, bai.
Altuena, hau, Munduko... Bai. Munduko kupularik altuena. Bai. Jainkotik horrela linea bai. zuzena, bai. Aitor Eider. Bai. Estatu Batuetako kapitolioa. Badu, bai. Bai. Nik uste dut. Agriparen panteoia. Argia pasatzen uzten duena. Erromako panteo izoragarria. Aitor Eider. Komoina ereliko. Hiru dituzu eta. San Basilio katedrala Moskun. Kupula duna. Amaia Talaia. Santa Maria de Fiore. Florentziako katedrala, bai. Azkena. Komoina. Noski. Santa Sofia mezkitatik 150 puntu. Urrezko komodinak, Aitor eta Eider. Bigarren erronda. BBK Lifeen estreineko urtean 2006an jo zuten. Guns N' Roses, Coldplay, The Pretenders, Ben Harper, Blondie, Armin van Buuren, Berri Txarrak, Atibu, The Cardigans, The Cult, Columpio Asesino. Barkatu guaztea. Berri Txarrak. Espero. Bigarren edizioan jozuten bai. Bigarren edizioan atxaldeko lauretan. Inorretzirela. Eta Bitorain. Aritza Markel. Negatibu. Ondo? Amaia Laia. Esan. Guns N' Roses. Kartelburu izan zen taldea, bai? Aritza Markel. El columpio asesino. Ondo? Seguro. Amaia Laia. The Pretenders. Aritza Markel. Armin van Buuren. Jaiaren 14an. Amaia Laia. Blondie. Beste edizio batean. 2011ko edizioa. Boten. The Cardigans. Nina Parson. Zuzena da? Lehenengo hilaran. Nina Parson ikusten. Flanko Ah, 60 punturekin. Flanko. Dimintzioka. Ondo. Coldplay zegoen lekuzkanpo, bide batez. Aurreko edizioetan etorrita. Eta Aritza eta Markel hirugarren erronda zeuenetik abiatuta. Kazetaritzako gradua ikasi edo hasi zuten. Famatu batzuk zerrendan. Hugh Jackman, Amets Arsailuz, Aitziber Garmendia, Barack Obama, Brad Pitt, Joseba Urquiola, Olatz Salvador, Denzel Washington, Sara Gandara, Amagoia Mujica, Gerai Díaz. Bai, nekez. Gerai Díaz. Kazetaritza eta ikusentzurezko lizentziatura bikoitza, bai? Zuk esan. New Yorken ikusten dugu, informatibetan. Amaia Laia. Sara Gandara. Ondo? Gure lankidea. Aitor Reider. Olatz Salvador. Psikologia ikasi zuen ba? Gartxo ganda, komodin bat ere? Aritza Markel. Amets Arsailuz. EH1 lizentziatua, bai. Amaia Laia. Bai. Amagoia Mujica. Berriako zuzendaria, bai. Aritza Markel. Denzel Washington. Oso ondo? Zuten? Joseba Urquiola. Oso ondo? Kiroletako lankidea gurie. Aritza Markel. Hugh Jackman. Azken erantzun zuzena. Aitziberrek zuen goitez. Ez que zakitez. Osea, etxonatzen baina ez. Obama. Bota?
Barack Obama. Sailkapena jokoan daukago. Zientzia politikoak. Aritz eta Markel. Bota erantzun bat. Aitziber Almendia. Aitziberrek Zuzenbidea zuzenbidea. honek. Brad Pitt. behar genuen. Eta markagailuak honela geratu dira 300 puntu Legazpi Seguran, 550 Donostian, Ibarran 320. Amaia eta Laia. Festu asun. Bueno, txalo gero bat mesedez, azteko eta behin. Izan ere! Eta egia da, final bakarra jokatu duzuela, 200 euro badara matzago etxera, baina 6 saiotan, ze ilusionak, Amaia. Zenbat ekarpen. Horrek ez da presiorik. Benetan, ze jarrera, ze aldarte, ze psikologia. Zer diozu zuek? Gustora aritu zarete? Oso gustora, bai. Oso pozik, indegu eta harreman politxa, beste gainerakokin hasike. Laia? Esperientzia ona, bai, desberdina. Bai. Ba, bihotzez, mila esker. Eskerrik asko, etorriale. Ba, berritasunan gilu zen. Aitor eta Eider. Penaz. Aurrera bidean, apenas, bale, hitz batzuk azteko. Ba, jode, ez dakit. Maia eta Laiarekin egia da, harremanen dugu. Baina aldi berean, hemen dira txikitako lagun batzuk, ez da? Eta ere pozez ere. Aritza da Markel! Ongi etorri bigarren fasera ere. Bai. Hartziten. Bueno, momentuz aurrera, eta ez da gutxi, ez da? Pozik? Bai, guztua. Aritza ez dakit, ba, erabat. Bai, pozik. Bai, ados. Horrenik ere, pixka bat, garaipena asimilatzen, edo? Hoi ba, bai. Aurrera eginda, orain sokatira datorrela badakizu, puntu gutxi haurekin zerkatuta Ibartarrak izango zarete erantzuten lehenak, eskatuko dizuet zine eskolako lagunei klaketatxo bat. Esango dut, sokatirara goaz eta klaketa. Ados? Jano Andreok, Erne, hartu lekua, sokatirara goaz. Bikain. Zinema hau. Etorri beti. Noski ba. Demora. Nork sortu zuen amorruaren kontrako txertoa? Paso. Pasterrek, nola deitzen zaio Japoniako paper toleste teknikari? Paso. Origami esaten zaio. Zenbat da 10 zenbakiaren 110? Bat. Ze izen du kontinente guztiek osatzen zuten superkontinenteak? Pangea. Ondo. Eta zein musikarik aurkezu zuen Euskalonski saioa ETV baten? Kika Monarriz. Peio Reparazek. Zein euskal zuzendarik irabazizuen urrezko maskorra Las Cartas de Alu filmagatik? Paso. Montxo Armendarizek. Ze kiroletan aritzeagatik nabarmendu da Peio Larralde? Pelota. Bai. Zenbat kartak osatzen dute pokerreko karta sorta? 32. Ondo. Zein euskal lurraldetan dago Txardeka mendia? Araba. Zuberoan dago. Ze animalia da galizieraz kan? Txakurra da. Zein da kobrearen simbolo kimikoa? C-O. C-U. Zein koloretakoa da Dora esploratzailearen motxila? Morea. Morea. Ai, morea baina. Motxila. Aritz eta Markel, zailen eginda. Milusa etorri eta behintzet sailkapena lortu hurrengorako. Bai. Finalik ez. Bueno. Zemuz, orain arte? Bueno, ni betxan sokatira gure izan da, igual. Baina, bueno, beste modalitate bat, ez da? Baina. Urrengoa. Emango du gitarra. Gaur lurrari hartu diogun neurria. Urrengo jasokai. Aritz eta Markel urrengo milusen zegoen zaino, ongo gara. Eskerrik asko. Aitor eta Eider. Lau. Zerrein bakalau. Esaterako. Adibidez. Ze gauak, Egin luzen, Batere kupidarik gabe. Aurrera eta gerturatuta. Gaur eroriko balitzakua? Pozik. Kresalakoak ez daude hemen. Ez ditu bekarri. Bueno, publiko ona daukagu, beraz, zerbait moldatuko dugu. Bai, klaketaz gaine egingo duzio zer. Bai, sakoa banatzen badu. Ze ospatzeko arrazoirik, elitzai guke faltako, Erne Miluzen, jokoan gaur, 35.000 eta 400 euro. Zine eskolako lagunak, klaketa txalo batzuei, zorionak, eskerrik asko. Bada, etorkizunik sektorean egin jazu. Eta aplikazioa. Epa.
Kamiseta jokoan izan Aitor zaiter. sofritzen Miluze, dut. Aitorri erakusten dio eta Aitorrek kamiseta nahi Baina duelako. zamaten azkenean triste joan izan. Bai, ez da. Krudela litzateke, ez Nire da? ilusioekin jolas. Zuk badakizu Aitor asko maite zaitzutela. Hori pista bat gertatuko den. Kamiseta jokoan egonaldiak landetxeetan eta batez begurekin bat egiteko hor eta, bueno, hori ondo dago, bai, plazer handi hori. Euskal Irrati Telebista badalako erreferente gizartean. Eta orain, benetan nabil, Euskalduntzean, normalizazioan, hizkuntzaren normalizazioan, hizkuntza gutxitu bat garela kontutan izan da, lan egin duen gure edabideek urtagoetan guztietan be, kontutan hartzekuen. Eskara alan dabe, ez dakit BBC, esate baterako. Mundu mailan izango da, telebista publikoan artien erreferentea. BBC, edabide zarrana eta ikue, oinarriak oso ondo jarrita dituenak, eta bar. Ikusi nuen nik, BBC barrutik. Bai, errezen, zoragarria. Dako, informatibuetako redakzioa, erloju moduen jarrita. Orduen, erditzen dugu platue, eta gero... Hemen dago jarrita alden moduan. Hemen... Abitu eta... Obretan gauz. Animo. Azken urteetan fikzioa egiten bai. Ez dakit fijatzen zareten telesaiak eta ikusitan nork egoizte du dituen telesaioiek. Aitor Reider sorteon, galdera dalako, BBC-ren telesaiak dira. Tempora. Downton Abbey, bai edo ez? Industri? Ez. Mr. Bean? Bai. Bai. Nik uste ez. Peaky Blinders? Bai. The Crown eta guzti. Sherlock? Sherlock bai, fijo. The Crown? Bai. Ostra, denak ezin dugu jarri. Doctor Who? Zarra bada. Bueno, igual bertxe berri bat. Britannia? Zer da hori? Eta git. Peppa Pig? Ez. Eta zet. Teletubbies? Buah, tremendo. Nik rumik baiet. Luther? Hori da... Nez fiken dago. Ez dakit zer da. Egia estatu egingo dugu. Zazpiakatx. Venga, ba. Eta nitu gola gaizki. Nik esan nuke, Downton Abbey, Sherlock... The Crown? Ez. Hiru nahi dut mugitu. Bai, no? Bai. Ez, bai. Eman. Ki. Lauakatx. Horrez esan nahi du. Bat mugitu gola ondo eta beste ez. Ez lauen mitun eta berriro lau. Pues bat mugitu gola ondo eta beste ez. Bai, hori da. Downton Abbey, bueno, a ver, Sherlock ez da... Peaky Blinders? Da berria? Bai. Eta The Crown ere berria The Crown ere, eta Doctor Who ez, eta Peppa Pig eta teleta. Enbeste? Bai, ez da. Gauza baino. Hiruakatx. Nire nazo bat. Doctor Who mugituko dugu. Doctor Who hasieran... Eta industria. Etxe honor. Doctor Who nika... Ne, lau mugitu horitu goi, bai. Bin mugitu dugu eta... Peaky Blinders? Zugarri Peppa Pig. Leia galdera. Aitor eta Ider, urrezko galdera. Ja, ba. Bi aktore gizonezkok urrezko globoa lortu dute denbora. Golden Globe. Zer da hori? Zer premioa? Ez dakit, bat todo ona, telebiztan. Mr. Bean? Sin duda ez Mr. Bean. Sherlock edo Mr. Bean? Nik Sherlock esan. Harry Sherlock, no? Bai, eta Mr. Bean ez da? Gizonezko aktore. Sherlock del... Mr. Bean, no jarri uno Mr. Bean, me cae muy... Peppa Pig ez. Aktore gizonezko. Aitor Reider, zer? Ben, idir, Cumberbatch. Bai. Ona, Bai, Sherlock ona. Bueno, azkeneko... Sherlock seria oso ona. Bai. Zagit BBC-na, baina... Zoragarria da, seria. Bukaera... Bueno. Nitza gustatzen. Bueno. Baina ordura arte. Bueno. Baina Moriartyrekin duen zera hori eta... Baina Conan Doyle liburuetan bez. Amaiera. Ah, bale, bai. Claro. Sherlock. Bai. BBC, bai. Bai, Watson, bai. BBC-rentzat, ekoizitako telesaila. Teletabiak bai eskoremuan.
Eta eskerrak, zer lirateke gure eroglifikoak bestela, ez da? Hauek gabe. Peppa Pig. Ez ezkoan, Peppa Pig? Erresuma batuko Channel 5 katearen zateko itzitako. Ez ezkoan Mr. Bean. Erresuma batuan bada kate bat, zorioneko katea, ITV izenekoa. EITB izan liteke, bizka bat, ez da, izenari dago. Eta ITV oso ondo dut, oso... Ba, eurek esan zuten, behar dugu halako zerbait. Gauza derrek egite dituzten. Ederrena, Mr. Bean. Zaratzea. Parkatu, Downton Abbey. Ez ezko ere boan. Hau ere ITVk egoitzea bai. Bertara nuen lanien. Hortara bakarrik. Doctor Who baiezko ere muan. BBCk 2 etapatan ekoiztutako telesaila. 73an bata, 2005an bestea. Baiezko ere muan industri? BBC eta HBO kateentzat ekoiztutakoa da. The Crown, mesedez. Ara. Ba, The Crown Netflixentzat ekoiztutakoa da. Britania ere ez ezkoa behar genuen Sky eta Amazon Prime Videorentzat egindakoa baita, barkatu. Eta bai ezkoa berriz, beste biok, Peaky Blinders eta Luther, BBC-renak bai. 350 euro, Aitor eta Eider, oso ondo. Urrezko Globoak oso sari garrantzitsuak, Oskarrak banatu aurretik banatzen direnak, eta industriak banatzen dituenak, eta oso sari aktorek eskuratu nahi dituztenak dira. Eta aukeran guk, Sherlockeko aktorien hor? Benedict Cumberbatch, bai. Maite dugu. Merezi Urrezko Globo bat eta 10 be bai. Mr. Beaneko aktorea? Rowan? Atkinson. Oso ondo. Sir Rowan Atkinson. Johnny English. Bai. Eta Eiderrek esan du zer, Mr. Bean maite zule? Bueno, grazia iteit. Ba, egingo zizua. Gizaki azaren aldetik. Bueno, parkatu. Zer? Mr. Beanek? Izan daiteke. Egia da, hiloba zaletu da. Mr. Bean, bueno, zaletu dut, nik pixka bat. Bideratu da. Bai, hau da, zera, adoktrinamentua, umetatik, ez da? Eta esan zidan, ondo baina, pixka da nazka maten dira daite, ez da herrikoan, zera hortan. Ondo da bil. Erto. Baina, jaso du, Mr. Beanek, Urrezko Globoa, Urrezko Galdera? Gortxe, The Crown eta Lutherreko aktoreak berre genituen. Bikote, Aitor eta Eider, 2000-tik gora, ja, 2000-300 euro irabazita. Urrezko bikotea zaletzari gabe, kamiseta ere gertuago dago. Animo! Etxeko eietan, gora Euskal Telebista, gora Miluze, hau pasuet.